gurekin da Ainara Maia. Ainara, noiz sortu zen Jalgi Adi mundura? Jalgi Adi mundura sortu zen pandemia garaian. Kutsatzeko arriskoan ginen momentu horretan eta konfinatuta egon denean eta sortu zen hori euskara praktikatzeko asmoz online eta oraindik ere segitzen dugu, ez? Astean bitan biltzen, arratsaldetan, astearte eta larun batetan eta hori, hori euskara praktikatzeko beste toki bat. Eta zergatik Jalgi Adi mundura izena? Jalgi Adi mundura, ongi dakizun modan, Bernarte Etxepareren kantu horretatik hartu genuen, euskara Jalgi Adi mundura, edo Jalgi, euskara maite dugulako eta euskaraz bizi nahi dugulako sortu genuen gure talde hau, eta hori, hortatik sortu zen bai. Gero, logo bezala eguzki lorea ere jarri diozue, Euskal Herriantzat ezaguna den ikurra. Zuk uste, interesa handia dagoela euskararekiko Hego Amerikan? Bai, Hego Amerikan ez ezik, beste mundu osoan, esan dezagun ez da Hego Amerikan bakarrik, baina Euskal Diaspora osoan osoko jendea dago, taldean, jende askok parte hartzen du. Eta, hori, ez da Hego Amerika bakarrik, Euskal Herriko jendea dago, eta Euskal Diasporako beste toki Europakoak eta Ipar Ameriketakoak ere. Mundu osoarekin egiten dira konexioak, kasu honetan guk Hego Amerikarekin, egingo du konexio bat, goazen bertara, Txilera goaz, hain zuzen ere, Álvaro Montes de Oca. Arratsaldeon, Álvaro, zu noiz hasi zinen euskaraz hitz egiten? Noiz! A ber, eskolan, gutxi gora bera, Euskaldun asko dago Txilen? Nahiko gutxi. Euskal Herriari badago inabu. Baina euskara itxekitenak netan oso gutxi. Orduan, talde hau, Jalgi Adi mundura, oso garezertua izan da guretzat, zera euskararekin lotura joa harreman. Bereziki laguntasun asko harremanak egitea. Nolakoak dira harremanak? Zer egiten duzu saio bakoitzean? Saio bakoitzean, esan dizudan bezala, astean bitan biltzeko ohitura dugu, Zoom bidez, Zoom plataformaren bidez, eta normalean hasieran gai bat hautatzen genuen, gai baten inguruan hitz egiteko, beste batzuetan libreki mintzatzeko, ez? Baina gaiak askotarikoak izaten ziren, guk aukeratzen genituen gaiak, ez dakit, aipatu du lehkigintza, baina beste gai bat ere izan ziteken astronomia, partaideok genekizkien gauzen inguruan hitz egiteko aukera ematen zuen eta ematen du, eta euskeraz, eta nik uste dut, Albarok esan duen bezala, ahemanak sortzea da gure helburua, ahemanak euskaraz sortzea, hartu eta eman, eta bakoitzetik dugun onena eman, eta besteengandik besteak duen onena jasotzea du helburu, ez? Eta hori pixka bat euskara maite dugulako, euskaraz, horren inguruan ez, beti, eta hori, bai. Hor bat egiten duzuen pertsona horien profila, zein dela esango zenuke? Nolako jendea da, zein da beraien motivazioa, zergatik egiten dute batzuekin? Asko dira euskara ikasten ari direnak, euskara hobetu nahi dutenak, gero mintzalagunak, edo nire kasuan, ni lehendik ere mintzalagun nintzen, eta bai nire herrian, eta bai mintzan eta egitasmoan ere, bai, eta hainbat, eta hori, asmoa, ez dakita pixka bat, denetarik dago taldean, euskara ikasleak, euskara maite dutenak, euskara bultzatu nahi dutenak, eta dugunok, eta hori, bai. Orain egitasmo honetan parte hartzen duten lagun gehiago ezagutuko ditugu, ikus dezazuen bideo polit hau. Zorionak Jalgi Adi mundura, musu handi bat. Nik ere Jalgi Adi mundura taldean parte hartzen dut.
Montevideotik, Uruguaitik. Nik Alkoitik jalgiari mundura taldean parte hartzen dut ere bai. Ni Sonia, Uruguaikoa naiz, diaspora etxera itzultzeko bidea da. Nire sustraietatik urrunago, baino Euskal Herria bihotzean daramat, hori da diaspora. Eta asko gustatuko zaigu, Ainara, eskuartean daukazun liburu hori, ezta? Hitzetatik haratago. Bai, azala, Asisko Jumenetak egindu azala, baina bestela partaide guztien hitzekin osatua dago, eta barnean daude partairetako biren mahazkiak, ez? Mahazkiak dira Andrea Bella eta Txaro Diez. Eta, Txaro Diez Madrildarra da, baina Lizarran bizi dena, eta Andrea Bella berriz Montevideon bizi da. Andrea Bellak ere egin zuen taldearen logoa, eguzkilorearena, eta, 35 partaidek, ez dakit, talde honetan ere euskeraz gauzak egiteko, elkarrekin egiteko ekimene sortu zen ere bai, ez bakarrik Zoom bidez edo internetez euskara praktikatzeko, baina elkarrekin ere gauzak egiteko asmoz. Eta, iaz liburu hau egiteko proposamena bota genuen, eta, bertako partaideek, bai bertako Euskal Herrikoak nahiz Euskal Diasporakoak, parte hartu nahi zuten, eta liburuan ateratzeko aukera sortu zen, eta Durangoko azokan aurkeztu genuen, eta hori, bada liburua egin hauetik proposamena zen, norbere hitz gogokoena edo aukeratzeko, hori zen, aukeratzea, euskarazko hitz gogokoena, eta horren inguruan hitz batzuk idaztea, eta hori, eta hitz bakoitzaren aldemenean adibidez, marrazki bat dago. Polita. Eta hori bi partaide horiek margotutako edo marraztutako marrazkia dira. Eta horretik ere egin dira beste egitasmo batzuk elkarrekin, egin zen egutegi bat, ere 2022an egutegi bat atera zen. Eta bertako partaideen argazkiekin, eta hori. Urtero egiten duzu zerbait. Beti egiten dugu zerbait, eta urten ere badago asmoa beste zerbait egiteko. Mikrokontakizunen lehiaketa bat erantolatu dugu, oraintxu. Aizu, Álvaro, oraintxe eskuartean dauka Amaiak, hitzetatik harago, atera duzuen azken liburu berri hori, eta hor bakoitzak hitz bat aukeratu duzue. Zein da zuk aukeratu duzun hitza? Okiez manago borroka hitza, balda? Ondo erotzen naizen. Bai. Hori da, eta zergatik borroka, Álvaro? Konfinamendupean gauza oso bitxia pasatu zen jakina munduan zehar. Gure kasuan, Txilen, pertsona batzuek ez zuten nahi, ez dakit arrazoiara sekula ez jakingo duzregaitik, baina persona batzuk ez zuten nahi, zera euskara aurrera joatea. Orduan, hacker batzuek, apurtu zidatenan, nire kontuak, gero, nire euskaletxean, jantea euskaletxean, zigortu zidaten, kontua zen, zer egingo genuen konfinamendupean eta egoera horrekin. Jalgiadi talde deari eskier aurrera atera zen euskarako ikasleak eta ni irakasle modura, bereziki olerki ez, eta nire kasuan zinema egintza lan egitean, bideo batzuk egitean. Orduan, baina igual izan zen borroka. Borroka euskara bizirik jarraitzeko Txilen. Bereziki, Santiago eta Mialmarreko beste lagun batzuekin. Hori da gure borroka, euskara bizirik mantentzea. Liburu honetan, badago ere Santiagoko ikasle bat, Felipe izenekoa, eta berak jarri zuen beste olerki bat, Alai izeneko ume txikiarekin.
Orduan, hori da, gure amodioa Txiletik Euskarari, Euskal Herriari.